Nerea Bitxidendak 11 urte daramatza euskal bitxi artisanal berrituak egin eta proposatzen. Nortasuna, tradizioa eta berritasuna Baiona txipian eta Garazin kokatua den beren txokoetan. Eta orain, Japonen daude, Osakan, euskal gaiei lotutako erakusleio batean. Arratsaldeon ikusentzuleok, baina dakizuen bezala hauteskunde astean bete-betean murgilduta gaude eta honekin lotuta erreportai bereziak eskainiko dizkizuegu datozen egunetan. Lehena hemendik Ipar Euskal Herriko hiri nagusitik, Baionatik, gure atzean dagoen herriko etxeko agintaritza hartzeko prest 5 zerrenda setasunak jarraian Nerea Olaso lankidearekin. 5 zerrenda izanen dira Baionan aurrez aurre. 2014tik hauzapez den Etxegarairena, Ezkerreko 3 hautagai eta eskuin muturra. Lehentasunak aipatu dituzteia da kanpaina betean dauden hautagaiek. Etxegaraik segurtasuna eta osasuna lehenetsi ditu. C'est la sécurité, c'est la santé. Alors, c'est la sécurité. Eta legegintzaldi honetan gaueko brigada sortu dutelako gogorarazi du. Car on a créé une brigade de nuit. Même si nous mettons en avant la sécurité, l'environnement, l'urbanisme. Segurtasuna eta eskuin muturreko zerrendarentzat ere lehentasuna, inguru giro eta etxe bizitzaren gaiarekin batera. Eta polizia gehiago behar direla dirazi du, zehazki 125 gehiago. Baionan delinkuentzia izugarri igo dela argudiatuz. 16% de la délinquance du département des Pyrénées-Atlantiques est à Bayonne. Ezkerra erabat zatituta aurkeztuko da beste behin gehiago. Ezkerreko hainbat alderdietako jendea biltzea lortu duen Jean-Claude Iriar abertzalearentzat lehentasuna. Epagaietan etxe bizitza bizten dena, mugikortasuna, nola ibili, oinez, bizikletez, otoz, garraio publikoetan. Sekuritatea, aipatzen dute ere, edo sekuritatea erraiten delarik, bada orotarik, ez dute baitez bada lan bat bizitzen, baina badira beti gatazkak, auzoen artean, aipatzen dira kartieretako bizia, ez dira konduan hartua. Un peu ceux du centre-ville. Auzoek gehiago begiratzeko asmoa erakutsi du baita ere Henri Etxeto sozialistak. Donc nous souhaitons redéployer l'action municipale dans les quartiers. Eta intsumituen zerrenda daraman Sandra Pereirarentzat. En avant toujours la question du logement, parce que la question du logement, ça reste la question primordiale pour tout habitant de pouvoir avoir un toit sur sa tête pour envisager une vie. Zatituta jotaren inguruan galdetuta, eskuak zabaldu ditugu, eta momentuz lehen itzulitan guginean lehena ateratzen, beraz Jean-René Etxegarraien parean, beraz beti eskuak zabaldu ditugu eta bertako zinez proposamen seriosak eginez, eta oposizioa eta gehiengoa lortzen balin badugu, uste dut iraunkorra izan behar dela eta seriosa. Beti eginak izan ditugu eta segituko dugu bide horretan, bistan dena denek badakigu batasunik gabe ezin dela lortuko. Eta ideia bera nabarmendu du Iriartek Etxegarairi irabazteko bigarren itzulirako batzearen beharraz galdeginda. Ereman dugu elgarrekitan joiteko asmo hori eta frogatu dugu posibilizela. Eta iduritzen zauku, hauteslek hori errekonozituko dutela parte batean, erranez behar balimanda da konfiantzia egin bigarren itzuliari buruz. Berdin eman diezugun konfiantzia jadanik indarren biltzeko aizan diren eri. On n'a pas eu d'accord au premier tour, ok? Intsumituek nahiako dute momentuz lehen itzulian soilik arreta jarri. On choisit le deuxième on élimine, donc nous on va attendre les résultats du premier tour. Etxegaraik nabarmendu du, bere zerrendan ere ezkerreko jendea dagoela, hain justu, etiketarik gabeko zerrenda dela berea. Zatiketa gero eta handiagoa dela, mundu politikoa polarizatzen ari dela, eta guk alderantzizkoa eraikina izan dugu gure zerrenda behirako, sentsibilitate politiko guziekin, izan ezker abertzaletik heldu diren pertsona batzuekin, eskuin errepublikarreko pertsona batzuekin, baina gure zerrendarat etortzen diren beren kartak, alderdietako kartak behar dituzte sakelean utzi eta Baiona aintzinatera emateko eta Ipar Euskal Herria aintzinatera emateko lan egin. Pascal Leselierrek marginalizatuak izan direla dio. Après, nous, on a été marginalisés. Baina itxaropentsua azaldu da bigarren itzulira pasatzeko. Baionari beste proiektu bat eskaini nahi diotela esanez. Un projet alternatif.
Leselie, Etxeto, Iriart, Pereira eta Etxegarai. 5 hautagai parez pare Lapurdiko hiriburua agintzeko. Datorren legegintzaldiko gakoak hartzeko prest. Lorea dendak hamarkada bat pasatxo daramatza euskal bitxi artisanalak egiten. Izaera propio eta zaindua, aski ezaguna da beren lana Euskal Herrian, baina baita Euskal Herritik kanpo ere. Lorea hasi zen Donibane Garazin duela 10 urte, eta helburua zen euskal bitxiak modernizatzea eta emaitea emazte itxura bat. Il me tenait à cœur de faire un bijou basque. Baionan egindako euskal bitxia egiteko nahi nuen. Egungo izaera duena eta egungo emaztearen izaerarekin bat egiten duena eta modernizatua. Retravailler en fait. Lauburua importantea da, baina ere baitugu zira stel delakoak. Hilerrietan aurkitzen ziren harri euskaldunak. Baitugu Nafarrokoak, Xabierrekoa, Lakarrakoak ere. Dernièrement, on a sorti aussi une collection sur les Eguzki Lore. Duela gutxi Eguzki Lore kolekzio bat ere ateratugu. Hemen dugun arte zoragarri hori landuz eta batzuetan oso ezaguna ez dena. Lauburua ezaguna da, baina gauza ederrainitz daude egiteke. Magique et magnifique. Baina beren lana ez da beren sorkuntza propioetara soilik mugatzen. On fait beaucoup de sur-mesure, on travaille. Neurrira bitxia initz egiten dugu, beren bitxi zaharrekin ere lan egiten dugu. Usu erabiltzen ez dituztenak eta izaera berri bat ematen diogu beren gustura, baina arima mantenduko duena. Travailler sur une idée de transmission. Artisautza, tradizioa eta berrikuntza bitxietan, baina baita lan egiteko moldean ere, naiz eta Nouvelle technologie, oui, mais il y a toujours... Teknologia berriak erabiliarren artisau izaten jarraitzen dugu. Hemen egina, eskuz egina esan nahi du. Gizakiak egina, gure taldeak egina. Et un travail manuel. Intxatzen dugu ekartzea modernizazio izpi bat, ordenagailu bidez, edo 3D modela bidez. Hola bezerok ikusten aldua adibidez nola ezanen den bitxia bukatu ezanen denean. Eta gero gure lankideak dute dena eskuz egiten hemen gure dendan. Makinak ez dute ikasi nik egiten dudana. Harriak jartzen ditut bitxietan, nire eskuekin eta mikroskopekin. Nortasun berritua, baina euskaldunetatik haratago jende gehiagorengana iristen dena. Denetarik bada, euskaldunak, kanpotiarrak, frantsesak, edo pasatzen diren jendeak, edo nahi dutena erakutsi euskalarekiko edo euskalherriarekiko maitasuna. Ditugu ere japoniarrak, amerikanoak, australiarrak ere. Mundu guztietatik heldu dira edo Garazirat, edo hemen gure Baionako dendarat. Eta justuki orain berean Japonen dira, beren bitxiak erakusteko Osaka hirian hain zuzen. Je pars au Japon pour une grande exposition. Osakara noa merkatalgune handi batean euskal gaiekin lotutako erakusleio bat antolatu dutelako eta Oteiza, Paris eta beste hainbat etxe egongo gara. Guk gure bitxiak erakutsiko ditugu eta gure helburua Japonera gure kultura eraman eta bertan erakustea da. Eta bitxien historioa ere kontatzeko aukera izango dugu. J'accompagne les bijoux et je vais pouvoir raconter l'histoire des bijoux, ce qui est chouette aussi. Edozein moduz, ez da lehen aldia Lorea atzerrira doana beren bitxien bitartez euskal nortasunaren berri emateko. Euskal diaspora oso importantea da, eta bereziki Ameriketan. Ego Ameriketan eta Ipar Ameriketan, eta ukan ginen parada joitea boizidat gure bitxiak anexaltzeko. Beraz, boiziko arrakasta dela zela eta gomitatu ezan ginen gero Washingtonen feria batetara ere, nahi zuten irakutsi euskal kultura. Eta jada 11 urteko bidea egin badute ere. Toujours avec envie, toujours avec des idées. Gogoz eta ideiez gainezka jarraitzen dut, gauza berriak egin eta sortzeko denbora gutxi dugunarren maleruski, baina ideia initz baditut. Des idées comme ça, j'en ai plein. Eta Baiona txipian edo Garazin aurkituko ditugu, gure nortasuna garatuz eta edatzen etorkizunean ere. Maskak taldearen diska berria ziklikoa. Aurkezpena joan den ostiralean Ezpeletan eskainitako kontzertuan. Ziklo baten hastapena dela erran dute.
2024an sortu zuten taldea eta ordutik arrakasta handia biltzen ari dira euskal musikan beren tokia lortu dute. Roka, popa eta musika elektronikoa uztartzen dituzte eta bestietan gizarte estereotipoak edota osasun mentala bezalako gaiak. Taldearen izenak dioen moduan, maskak kentzeko tenorea. Ipar Euskal Herriko taldeak elektromundua ekarri nahi izan du argitara kontzertu honekin eta unibertso berezi honekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok. Bihar arte!